Ongi etorri Protalen podcastera. Gaurko atal berri honetan leihoa zabalduko dugu mundura, nazioartera. Gure gaurko gonbidatuak, elkarrizketatuak, Julen Mujikak nazioartean hainbat herrialderekin lan egiten duelako, ibilbide zabala egin du eta gauza interesgarria dauzka kontatzeko, bera kontatuko dizkigu noski. Julen, ongi etorri. Eixo egun on erea. Tira, asteko eta behin eskatuko dizut zu kontatzea zure hitzez ze alorretan egiten duzun lan eta apur bat zertan datzan zure lanak. Gaur egun 2019tik salmenta talden nabil lanen. Eta, gure helburu nagusie, eskarik lortzea da, hanpon, balbula horiek fabrikatu ditzagun. Kanpoan lan egindakoa, kanpoan bizitakoa zara, esperientzia hori kontatzerik bai? Bai, nik nire ibilbide hanpon 2008 hasi nun, hasiera baten proiektu kudeaketak eramaten itun, edo eskarien kudeaketak, nun, bezero desberdinekin izaten nintzen kontaktun, eta, sortatu zitzaidan urte horietan, bidaiatzea. Bai, herrialde desberdinetak, Japonia, Estatu Batuk, Singapur, Finlandia, baina, beti izan zian, bidai motzak, ez? Azkenen proiektuen kudeka eta hortan, eskatzen zona zen, bidai motzak egin, eta buelta. Eta, zorionez, 2019 urten sortatu zitzaiten aukera egoekorera bizitzea jutea, eta, alaxe inun, ez? Asko pentsatu gabe, pausoa eman, eta bertara junintzen bizitzea. Herrialde berri batera, dena utzita herrialde berri batera joatea, ez da gauza oso erraza, ez dakite egokitzapena zure kasuan nolako izan zen, edo nola bizi izan zenuen zuk hori? Bai, ez da erresa, eta gutxigo, adiez, Egokorea batek 50 milioi biztanle ditu, baina Seul hiria bakarrik 10 milioi. Ni behasain darra izan da 13.000 biztanletik. Salto izugarria da. Golpe handi hasieran, naiz eta bidaiatu bai oporretan edo laneko bidaioietan, ez da berdine bertan bizi izatea, ez? Orduan, egokitzapena hasieran, esango genuke, erronka politia izan zala. Asteko hizkuntza, hizkuntza erabat desberdina, eta kulturalki ere, txoke handia. Nola moldatu zinen, nola egin zinen hizkuntza horretara, kultura horretara? Bai, azteko gogo asko jarrita, ez? Erronka pertsonala garrantzitsu ezan. Eta, azkenen egunerokotasunea ohitzen saiatzen zea, desberdina dalako, hemengo bizitzakin, azkenen bizitza erritmoa oso altu da, eromen bat, momentu batzutan. Eta dauket justu, pena puntu bat hizkuntzan gaiekin, ez? Egie da, korearrez hitz egiten dutela bertan, eta nik, tamalez, lanez gainezka, edo agora desberdinekatik, ez nun ikasi nahi izango nuke bezala. Eta pena puntu hori badet. Beste aldetik, bezerokin azkenen kontaktua beti ingelesez izatzen zen, eta izaten da. Orduan, horrek ere, ez zaitu horren beste behartzen hizkuntza hori ikastea. Baina, pena hori oindik hor dauket, eta, ez da behandu, baina... Ez da behandu beti dago denbora horretarako, ez da? Pixka bat aurreratu diguzu, baina nolako herrialdea da Egokorea? Oso interesgarrie. Da herrialde bat nun teknologikoki, bai modan oso aurreratu ikusten duzu, eta aldi beren, bai kulturalki, ohitura oso zarrak mantzentzen dituzte oraindik, ez? Gero esamar da baita, Seul hiriburue gauza bat dala, eta behin hiriburutik irteten zanen herrialdea oso desberdine dala baita. Historia asko dauke, azkenen dala urte asko, ez dala urte asko, arazo asko izan zituzten Japoniakin, eta gauza interesgarri daude ikusteko. Eta antzinela, zertan zetzan zure lanak zehazki? Azkenen salmenta talde neon da, gure helburue lehenengoa berta junda, zan sare komertzial bat sortzea, sare komertzial potente bat sortzea, eta horrek datza, bezeroak bisitatu, eta batipat laburpena da, ia egunero bezero desberdinak bisitatu, bai eskuarten genitun eskariei jarraipena egiteko, edo beraiek lanean zebiltzen proiektuetan jarraipena egin eta gure aportazioa emateko. Eta bezeroekin harremana nolakoa da? Harreman estu bat da?
Bai. Korearrak batipat, harreman hori gustatzen zaie gertuko izatea, azkenean bai distantzia, bai ordu diferentzia, bi herrialden artekoa oso handia da. Orduan bertan egote hori beraiek asko eskertzen dute, eta hori esaten ditutenagatik oso gertu gustatzen zaie egotea, eta karo, ni bertan egon da, azkenen beraiek ere askoz komodo sentitzen dira horrekin. Eta beraiek hanpo nola ikusten dute? Esango dugu podcast hau prestatzen ari ginela, 2 bezero jaso dituzula, ikusi ditugulako harreran, tira hona etortzen dira beraiek ere, nola da beraientzat gure herrialdera etortzera? Bueno, hasteko nik esango nuke, eta nire iritzia da, noski, baina hori, ikusten dutela enpresa oso garrantzitsu bat beraientzako, azkenen beraiei berezerok dira eta gugea beraiei balbulak saltzen dizkiogun hornitzailea, baina azkenean erlazioa, bin arteko erlazioa, ez adiskide bezala, baina oso erlazio oso garrantzitsue da. Azkenean guk beraien laguntza behar dugu eskari lortzeko, eta beraiek gure laguntza behar dute eskari horiek aurrera eramateko. Eta hori esan da, egia da, azkeneko urtetan geroz eta gehiago etortzen ari dela honea baita, eta ikeragarri gustatzen zaie hau. Japoniarrei adibidez, agian ezagunago egiten zaie, Donosti bat edo Euskal Herri bat, gastronomiaren gaiekatik, eta korearrak ez horren beste, baina hasi dia, ez? Han Seulen aurkitu dezakezu Donostiko binako gaztetarta, orduan eta geroz eta gehiago etortzen ari dira, eta azkenean kulturalki oso desberdinak gea, baina baditugu zenbait puntu antzekok. Orduan, sozialki asko gustatzen zaie irtetea, mendia ere asko gustatzen zaie, orduan, honea etorritakon harritu jentzaie asko, lehenbizi, ze azkenen Espaini mailan Madrid, Barcelona eta holako hiriak dituzte beti burun. Eta zuzer ikusi Eta oso desberdin egin zaie, eta egia esan esperientzia ona izaten ari dira, eta ni hain naiz ikusten, lanetik kanpo ere, tortzen ari dira honea, así que, seinale gana. Esan duguzu, hemen zaudela, bueltan zaudela, beraiek dira orain hona etortzen direnak, zu merkatu berdinetarako lanean jarraitzen duzu? Hori da, azkenen ni Hego Korea jo nintzenen banekin rekorrido bat edo euki bartzuela, amaiera puntu bat euki bartzuela, orduan sare komertziala ondo sendotu bai bueltatutakon, bertako aktibidadeak berdin jarraizezan edo beto, noski. Orduan, bueltan aizenetio, merkatu berdinak kudeatzen jarraitzen dut, eta hori, hemendikan, eta bertan ditugun bai kontaktu edo bezeroen harremanekin. Eta zuke nola daramazu, nola bizitzen duzu egunero bezeroekin hartu emanean egotearen hori, pentsatzen dut egun errazagoak, zailagoak daudela, denetarik biziko duzula, ez da? Hori da, egi esan, ordu diferentzikati bakarrik, goizen ofizina iristerako, nire lan zerrendaia bastante landuta goten da, zerrenda handi bat izaten dugu, eta oso interesgarria. Egi esan aspertzeko ia denborari gabe, gauza desberdin asko eginez, azkenean balbulan merkatue ez da erresa, noski esaten dezun bezala ez, egun onak eta txarrak izaten ditugu, baina oso dinamikoa izan hori da. Eta gure etxen esaten den bezala, solo milioa ezin da egunero jan, eta ez da, gustora. Gainera, Julen, jarraitzen duzu bidaiatzen, ez da, kanpora joaten? Hori da, saiatzen gea, azkenen harreman hori kontatu dizuten aleno, beraiek asko eskertzen dutena, jungabe honezkeo, naiz eta bertan euki, zure taldea osatuta bertakokin, faltan botatze dute, orduan, saiatzen gea 2-3 hilabetero bertara jun, bai Hego Korea edo Japonea, 10 bat egun edo bertan pasa, berdina, ez, eskarien jarraipena eginez, edo proiektuen jarraipena eginez, eta, beraien gandik gertu sentituz. Eta askotan baita izaten da, beraien beharran arabera, ikusten dezunen komeni dala jutea, arrazoi bategatik edo bestegatik, bidaiatzen dugu, bai. Ez da bidai luzea izan. Eta barrura begiratuta, hanpora begiratuta, SS taldeko, Salmenten taldeko kide zarazu, ze giro arnasten da, talde giro arnasten da zuen artean? Oso ona, ez? Azkenen talde handi bagea,
talde handi bagea, azkenen gure taldekidek bai zonaka edo herrialdeka gaude banatuta esan dezagun, eta bueno, beti elkar laguntzen, gomendiok ematen, geroz eta gehiago baita naiz eta herrialde desberdinetan egun, proiektu berdinean egon gitezke lanean, orduan, oso giro ona, esango nuke, eta egia da, gaur egungo merkatuak ere, asko laguntzen dola, giro hau hola jarraitzen. Zure ustez, zerk egiten du berezi Anpo? Adibidez, salmentei buruz hitz egiten badeu, dauken produktu eta zerbitzua oso berezia gure bezerontzako, ez? Bakarrik, produktu hori bezeroa iristeko, atzetik lana handi dago, ez? Azkenen katea handi badago Anpon, ingenieritza, produkzioa, edota bidalketa eta dokumentazio talden, orduan, talde horiek hartu eman berezi daukete, produktu hori nivel horta iristeko bezeroaren gana, ez? Eta azkenen, pertsonak daude tartean, eta nire ustez, kooperatiba izatek asko baldintzatzen da hori. Hori galdetu behar nizun, kooperatiba izaeraren inguruan zer esango zenuke, bere izgarri bat da? Nire ustez bai, ez? Dela 17 urte Anpon hasi nintzanen, gutxinekin kooperatibai buruz, edo ez, hobeto esan da. Eta urte guzti hauetan, ikasten ju naiz, eta oraindik ikasten nahi naiz, ez? Orduan, iruditzen zait oso modelo berezia, eskatzen duna jendeen arteko hartu eman hori, eta horrek gero azkenen emaitza bat dakar, ez? Eta gure kasun bezeron aurren, kontatzen diegunen ze enpresa mota, kooperatiba nola gehan, askotan, xok batean, interes berezie sortzen dute, batipat beraiek normalean, dienen enpresa multinazional handi batzuk, ez? Orduan, interesgarri egiten zaie, bai. Galdetu nahi zuen ere, ea zerk motibatzen zaituen zuri, egunero, ez? Lanera etortzeko orduan zein da zure motivazioa? Baitu, guk azkenen salmenta talden gaude, salmenta talden gure helburutakoa eskarik lortzea da, eta eskari horiei esker, azkenen Anpoa, esan dezagun lana ekartzen aizea, ez? Orduan, lan horrek talde desberdinei eragingo die martxan jartzea eta produkzio hori aurrera irtetea. Orduan, nahi edo ez, azkenen kooperatiba izan da, danok talde bat izan da, nei pertsonalki asko motibatzen hau, eskari bakoitza lortzen duenen, pentsatzea horrek zer egin dauken enpresan hori alde batetik. Eta gero bestetik, azkenen bezeroi begira lanen nola ibiltzen gehan, bezero bati, izan dezaken arazo bati erantzuna edo soluzioa bilatzen saiatze horreke, egunero, arazo asko izaten dira merkatu hontan, pertsonalki asko motibatzen hau. Ulertu dugu ez da azkenean zure helburua edo helburu nagusia dela eskari horiek lortzea, baina erronka, zein da zuk eskuartean daukazun erronka nagusia? Egia da kontatu dizuten hori dana, pixkat egunerokoa dela, ez? Egunero ditugu bai martxan dauden eskariak, eskari posibleak, jarraipen hori egiten dugu amaiera arte, ordainketa jaso arte, bezeroarekin kontaktun. Hori da eguneroko erronka bat, eta gero ja, epe ertain luze batera gure erronkak dira, kasu honetan, adibidez egokoran, merkatu berriak sortzen ari dira, bai offshore plataformetan edo bezero berriekin, eta erronka nagusi oraintxe bertan merkatu berri horietan sartzea litzeke gure produktuekin. Toren eskatuko dizut pixka bat, atzera begiratu, urte hauetara begiratu, eta nola baloratzen duzun egindako ibilbidea, Anpon egin duzun ibilbidea? Netzako izugarria, ez? Polite, momentu hon eta txarrekin, edo ez hain honekin, baina, ikeragarri pertsonalki asko ikasi dut, azkeneko urte guzti hauetan, ikusi izan dut, bai Anpok izan duen evoluzioa, azkenen gure merkatue, da, esan dezagun, montaña rusa bat bezala, ez, gora eta bera dabilena, ikusi ju momentu oso onak, momentu oso txarrak, eta hor ikusten duzu baita Anpon nolakoa dan, ez? Bai enpresa bezala eta bai pertsonak, ez? Egora horretan, pertsona bakoitzek nola erantzun don,
eta niretzako izugarrizko esperientzia izan da bai. Galdetu behar nizunea nola salduko zenioken hanpo ezagutzen ez duen bati hanpo, baina nik uste ja kontatu duzula ondo baino beto, zein diren hemengo bereizgarriak eta nola den hemengo martxa. Julen, eskerrik asko, joan zaizkizu bezeroak ja bukatu dute? Bai, aldein dute, egi esan gaur bisita motza izan da, danak olako balie guztuango ginen, baina bai, gustora jundie eta gu baita gustora gelditu geha, así que... Ederki, eskerrik asko zure esperientzia gurekin partekatzeagatik, plazerra izan da. Eskerrik asko nerea. Gero arte. Eskerrik asko, arte.